Janari alergia bat diagnostikatu ondoren, garrantzitsua da umearen zaintzaile guztiek horren berri izatea. Horregatik, ikastetxeari ere jakinarazi behar zaio gehienetan tutorearen bidez. Komeni da beraz, tutorearekin izordua eskatzea eta bertan diagnostikoa azaltzeaz gain, saiestu beharreko elikagaiak zeintzun diren zehaztea eta azaltzea nola antzematen diren erreakzio alergikoaren sintomak, nahigabeko ingesta edo ahorakina gertatzen bada. Alergia duten haur guztiek ez dute adrenalina injektagailua eduki beharrik, baina hala bada, haurren alergologiako pediatrak ikastetxerako txosten bat emango die senidei idatziz. Aurrek ikastetxean denbora luze ematen dutenez, umearen izena daraman adrenalina injektagailu bat emango diegu, eta irakaslei azalduko diegu nola egiten den erabili behar izan ezkero. Garrantzitsua da informazio hau eskaintzea. Lehenengo, alergia eragiten duten elikagaiak, eta beraz, saiestu beharrekoak zeintzuk diren. Bigarrenez, elikagaiek eragindako erreakzio alergikoaren sintomak, gorriuneak larruazalean, espainak handitzea, arnasa hartzeko zailtasuna, gorakoak, zorabioa eta konortea galtzea. Hirugarrenez, adrenalina nola erabili behar den. Gailuari tapoiak kendu ondoren, umearen izterraren kanpoko aldean irmoki jarri gutxienez 10 segundoz medikamentu guztia emateko. Adrenalina eman eta gero, bat-2 zenbakira deitu behar da. Eta laugarrenez, senideekin harremanetan jartzeko telefonoak, aita, ama eta tutorea. Eta gogoan izan, zalantza izan ezkero, hobeda adrenalina ematea ez ematea baino. Sí. Vamos a poner el postre. Vale. ¿Tú puedes tomarlo? Sí, pones en lactosa. Ez dula, Espainiak handitzea, arnasa hartzeko zailtasuna, gorakoak, zorabioa edo konortea galtzea bezalako sintomak agertuzkero, muskulu barneko adrenalina injektatzeko unea da. Ume horrentzako adrenalina dela egiaztatu ondoren, jarri egingo diogu. Estalkia kendu behar zaio, iztarraren kanpoko aldean jartzen da, kokatu muturra, kendu tapoia, eta sakatu 10 arte zenbatzen dugun bitartean medikamentu guztia usteko. Kendu eta eman masajea zonaldean surgatzen laguntzeko. Jarraian, bat-2 zenbakira deitu behar dugu, gu identifikatzeko datuak eman, eta adieraziko diegu erreakzio alergiko larria hartatzeko arreta medikoa behar dugula, eta dagoeneko adrenalina jarri zaiola. Osasun taldekoen argibideak jarraituko ditugu.